Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Malerrekara etorri gara, Donezte bera. Kurkuma taldeko lagunekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten Belezidorrean hor diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Kurkuma taldea. Zuekin Kurkuma taldea. Kurkuma Eneko, ni Ander edo Zapa, Uz edo Joseba, Urroz, nahi Urroz, eta Maitane, Tane Ulusa. Bueno, hau hasiera batean hasi ginen Eneko eta Bie kantu batzuk egiten, ez naiz oroitzen seguro ze urtin. Baina bueno, gero talde osatu genuen 2018an eta orduzkerotikan. Ja urte baten buruan edo diska bat atera ginen eta hortxe segitzen dugu. Pandemia pasa eta oraindik egurra ematen. Bai, lehenbiziko diskoa grabatu ginen abendu baten, Gubertako Porroitan lokalen beren, etorri zen Jorge Marine lokalera bertara grabatzea. Eta bueno, batzuntzako lehenbiziko diskoa izan dutzen grabatzen ginen, beste taldetan ibilitakoak balin bagare denake, netzako adibidez lehenbiziko diskoa zen grabatzen una. Eta egia esan oso ongi eta bueno, hortik pixkoat baina taldegoa ikene bai hasi ginen, ez? Ja diskoa grabatzen zonen eta pues bueno, egia da ordurako ja kontzertun bat beste emanak ginuzkela. Kurkuma taldeak bi disko argitaratu ditu bere musikabidean. Lehenengo diskoaren jarraipena da lan berri hau, baina berrikuntzak ere badira. Lehenengo disko kantuak nik uste denak zaudela konposatuak taldea osatu baino lehen, eta gero bai bigarrenekoa ja taldea osatu ondotikan, eta naiz eta pues hori ari berdina eraman pues nabaritzen dela hori ere bai. Bueno, bigarren diskoan igual baita ere dago ahotsaletik, nahi tokatzen zaiten parte, igual parte hartze gehiago, eta horrek ere bai beti beste, bueno, ni koloretan hitz egiten dut, baina beste kolore bat ematen dio diskoa, naizta uste duten igual iluntasunetik gehiago badola. Azken finean grabatu genuen bai abendu batin, baina gero atera arte, ez dakit pasatzen ez urte bat, baina ia urte bat pasatzen. Eta orduan ere bai, tarte horretan bai kontzertu batzuk eman genituen, eta gero ere bai. Egia da gero, bueno, pandemian asunta eta hori etorri zela, baina bueno, ordurako kontzertu desente eman genituen, bai hemen inguruan eta bueno, Euskal Herrian beste txoko batzutan ere bai. Bigarrena, ez dakit, konpentsazio gehiago dauken disko bat dela esango nuke, igual Kurkuman izaera berare bai markatugoa da ona, baina bueno, egia esan gustora gelditu ginen aurrenekoakin bai. Post-rock giroetan dator Kurkuma taldea. Base ritmiko trinkoa du bandak, eta kantuen indargunea baxuaren eta baterianen arteko fusioan dago. Ez dakit, erdi promatan honistan erraten dugu ere bai, baina bueno, base hori hor dago, eta gero gitarra gaude revoloteando hor barna, ez? Baina piso hori baseak ematen dio, eta gero azkengo kolorea Enekok ahotsarekin, eta bueno, hortikan hori bai lehenengo diskoan eta orain hori nabaritzen da, hori horrela dela. Soinu aldetik, bueno, esan behar dut, lehenbiziko diskoa grabatzeko, ez nula nire bajuekin, bueno, baju honekin grabatu nuen, baina ordunetzen ere bajue. Diskoa grabatzea erabaki ginunen, esan ordun neuken materialakin de, ez nintzen ikusten gai, eta garbi neuken bilatu beharra nula beste bide batetik joan bartzula. Eta egia esan disko ontarako lortu, pixkoa prestatu nun soinukin edo nire soinuk eman duen garapenakin pozik nago eta uste dut hori dela bilena eta lortu dutela hori eta egia da diskontan igual riffek, bajunak edo daudela markatugoak edo igual dibujiton bat gehiore bai badao eta hoi. Ikusten da azken finean nola eramaten garen eskutik hartua, ez da nola erran,
begirada batekin ere izautzen gara Maitane eta biek, eta hori nabaitzen da unitz, bai grabaketan eta bai zuzenekotan. Eta gero ere plasmatzen da disko honetan nahiko ongi, nola batxugun gure puskak biek bakarrikan jotzen, ze indarrekin eranten dugun, eta hori dena. Eta gero, tonteri bada, baina nago seguro nok errantzun, baina intzigun konparazioa gu berritako arbol baten. Nun gu biek garen behiko enborra, gitarristak egiten duten adornatu arbola eta gotxin dagoen neko izarra. Hain gerua. Izarra. Hori bai, anekdota bezala ez dakit. Baina nago seguro nok errantzun, eta gelitu nintzen horrekin, kontzeptu horrekin. Kantuetan erritmo pisutsuetan sakontzen du taldeak. Atmosfera ugari daude bertan, eta intentsitate askoko uneak nagusitzen dira. Bai, egia da, daudela kanta batzuk, ez dakit adibidez kosmikan kantan esaten dunez, lehenbiziko, uze komentatzen zuen behin eta guztiz ados, lehenbiziko lau kaja golpe eta baju esartzen den momentu hori, jotzeko ere gozada bat, eta egia da igual diskontan daudela oitako momentu asko, kanta desberdinetan, hori esatzen ez, hor daude erabat tira eta tira, base ritmikoa dago erabat tira, beste daude hor eta lortzen du olako ekilibrio bat, ez? Esan duzuna, zorrotzago igual daude gitarrak, baina gure beiko koltxobe horrek denak egiten du eusten dio denari. Eta errepikatzen are bai, azken finean gure tendentzia beti da ritmo bat eta errepikatu aspertu arte. Atmosfera hori bilatuz eta bukle horretan sartu arte eta hori dago pixko Turkuman esentzian ere bai. Kantan barrenen uste dut ritmikoa aldetiken badaudela momentu desberdinek eta jaia kanta guztik daukea atmosfera momentu hori, ez? Bapaten airera botatzen zen momentu horik eta denak daukea momentu hoitatik da bai die luzegoak kantak baita ere bai horreatik ez puske gehiago eta bai. Adiez gogorra euskorren etortzei burura bai, hasieran ez dauka letrik, instrumentazio dauka pisu bat, eta igual kanta hortan igual letra eta musikan arteko oreka nahiko guapo mantentzen dula iruditzen zait. Piska gero errespetatuz pasarte instrumentala edo. Gitarrek indar hartu dute grabaketa berrian. Bi gitarren arteko jokoek gora egin dute, soinu eta pedal berriekin jolasean. Egiarran bakarka dituta, gitarrak nahiko soinu desberdina dute, minio erran bezala base horren gainetikan arregloiek egiteko ongin pastatzen dutela iruditzen zaigu beti, hasieratikan horrela sonatu izan dugu eta egia da orain gehiago nabaitzen dela, erran bezala lehenengo taldea ez ginen eta orain da igual taldego eta bakoitzak gauz desberdinagok egiten ditugu eta orduan gehiago nabaitzen da gitar joko hori. Guri gustora gelitu egia esan. Bai, eta egia da, igual nahiko garbi daukegulare bai, gitarra bakoitzez ze soinu edo nahi duen, eta bueno. Pedal batzuk gehitzen dituzu edo kentzen dituzu, Maitane gara mazala, baju berriarekin dabilela orain eta hori, baina orokorrean berdintxu ampliak eta hori dena eta gitarra berdinak eramaten ditugu. 2020 urtean abiatzen du taldeak disko berria sortzeko lanketa. Ohiko estudio batean grabatu ordez, borda batean grabatzen du bandak, lan prozesu guztia kontrolatuz. Diskoa berez grabatu behar ginen, lehenbiziko diskoa grabatu ziun pertsonakin, Jorge Marinekin, bera hemengoa da, baina Madrilen bizi da, tan badauke estudioan montatuta eta idea iniziala ara joatea zen. Baina, gero pandemia etorri zen eta ezinezkoa zen.
eta ja ikusten hasi ginen hemen ingurun behartzula grabatzea, gero musika taldetik aparte kontziliazioak eskatzen zion gertutasun bat eukitzea, eta ni proposatu nuen badauket horre bordatxo bat, eta borda gaur egun digitalizazioakin edo non grabatu dezakezu zerbait etxukunez, eta proposatu nuen anitia, eta pixkoa prestatu ginen lokala, eta egia esan niretzako pertsonalki, nire etxen grabatu ahal izatea disko polita izan duzen, eta egia esan konbibentzio horren kapritxoa ere nik personalki neuken, azkenen sartu lokalen eta prozesu guztin han neotea 4 egun o 5 egun edo behartzienak prozesun grabaketa prozesu guztin, ilusioa egiten zein eta egia esan oso ongi ondu ginen, han sartu eta diskoa grabatu arte ezatea, ez? Bado berea. Grabaketa sesioetan Xanperen laguntza izan dute Maiaren bestaldean. Teknikari aukera on egin du taldeak, lantzen duten musika grabatzeko aproposa. Hasiera baten, tanteatzen handu ginen, zeinekin grabatu ez, aukeratako bat Xanpe zen, gustoko duen teknikari bat delako. Eta, proposatu ginen, eta berak zautzezun bordan berri, aurretik igual hitzein da, tanteatzen eginen hitzein da, eta berak proposatu zuen bordan nindezakegu. Nik materiala moituko dut, eta inongo arazoik gabe, gaina, hola estudiotik atatzen nahi, beste leku batera, eta egia esan oso esperientzia hona izan du da Xanpekin, oso gozoa, oso praktikoa, nabari dut esperientzia handi edola, improvisatzen badaki, bilatu zituen reberrak, ez dakit txokotan jarrita, ez dakit oso ongi esperientzia oso hona izan du da, egia esan. Nik ezagutzen duten Xanpen lanatikan gehienak nahiko potenteak eta pisutsuak izan dire, eta ni personalki beraz duen ezagutzen, baina bere lanak eta konfiantza osoa gure estiloa, gure estiloakin gauzon bat egiteko posibilidade izan entzuela. Eta azkenin horrela izan dela uste dut, nik bentin. Egia erran, inginen juntatu Xanpe torri bine egun bat lehenago, gehien bat bateria montatuak kontzeko, eta hola gure asentatzeko, ez ginen izautzen lekua, borda nuntzagon, eta pixko bat hortako. Eta gero behin jarri ginula, betiko ordena ez dakit nola erran, bat banaka jotzen dugulik, bateria lemizko, gero bajua, gitarrak, eta gero hotxa eta detaile intartin, tartekatzen joan ginen. Grabaketan. 6 kanto horiek lotua ginen lehenagotikan, nahiz eta alere disko honen eta lemizkun tartin ginen 2 single moduko grabatu. Bat pandemia aurrin, justo hilabete lehenago grabatu ginuna, zela batxatakore, eta gero pandemia barrenin maiatza ingurun nahiz ongi oroitzen, gezurra kanta. Eta orduan 6 hauek ez ginen kanta gehiago eta hauek joan ziren diskora zuzenin. Garapen argi bat ahotsen lanketan egon da. Enekok aukera ezberdinak jorratu ditu abesteko orduan, efektuak eta pedalak erabiliz. Igual aurreko diskokin konparatuta igual ahotsak laundu daude igual nire ara izutet igual bizo ez da bitima gehiago zantzun bezala oixe daude oiuak rezitatzeko hori gero horrua azaldu da ere bai disko hontan detaile txikiten bezala gero miru ahots batera azaldu da pixkotat etxugu kobatikan animali desberdinak eta plasmatu ditugu hor, eta hor zertzela, eta holako kuadro zera da pixko bat. Efekto esente daude ahotsotan eta hola, gero Xanpek magia pixkot igual intzan entzun lekun batin ez dakit hori. Efektuz, gora iura delaiak daude, esente reberrak, ez dakit pixkot hori aurreko diskotik ere más o menos helduga
gutxura bera efektu... Eta gero zuzenekoa nahiko fidela da, azkenen eneko zuzenen bai erabiltzen do, pedala erabiltzen do, ez da jokatzen do soinu efektu desberdinekin. Zuzenen bai badaola hori, berak horrekin jokatzen do. Era berean azpia hotsek garrantzi handi hartu dute lanean, eta nagusiki Maitaneren parte hartzea aipatu behar da. Bai, ok insistitzen zitean, nik ez nahi talde askotan jo dut eta oso gutxi kantatu dut beste taldetan, eta egia da ikasten nahi naizela ere bai jo kantatu eta pixko bat bai nire lekue bilatzen, eta bai uste dut enekotan ere ahotsan arten badaola zerbait ongi gelditzen diela, edo ezakit ongi enpastatzen duena, edo bai iken gala, elkarre usten gala, edo momentu egiten ez, koru momentutan daola, eta aportatzen diola beste kolore bat. Diskoa osatzen duten 6 kantuak Belezi dorrean hor izenpean kaleratzen dira, eta autoekoizpen bidez argitaratzen da lana. Besterik gabe olako txorakeri bat, hitzekin eta gustatzen zaitu, atetzen zait arteka joku batzuk itea, forma matea hitzei desitxuratu, buelta eman, eta bidezidor baten ezoten egon, ezoten ahon, eta hortik belea, eta joku hori idutsi zitzaidan proposa, kontzeptu gisa ez dakit. Kantuen hitzetan, unibertso propioa sortu du taldeak. Era berean, erreferentzi dituzten hainbat taldeei keinu egin diete hainbat kantuetan. Letrekin nahiko seko lanak pendiente pilatzen dira eta hola, horitzen dudena aurreko diskoakin, emizkoakin, bazela hitzen bat, bozeton bat edo letran bat nahiko garatua eta atxikitu zen kanturi o lo que sea. Eta oango hontan baten bat bazen, gero pixkat moldeatu, nik uste diska hontan kanta gehienak igual musikaina ekarri zeon, eta gero letra erantzi ginola maso. Bueno, bai, hor badago Anari hortik azaltzen alda, Josuta garrantzean bat, gero ere bai bada hoxe duten Carlos Desastre egiten duen testu hortako, hitz polit eta erroitako omenaldi txiki bat, hori bai. Hor ere badago hitz jokotxo txikitxo bat ere bai, Viva Belgrado eta Berri Sarrakeko unibersotik hartuak, eta hor historiak, azkenik historiak daude letroen atzek aldin, eta gero pixko irudimenekin forma eman eta holako gauzak. Nik uste natural atetatako gauzak, pixko tebatxeak ere bai ez, eta apropiazion indebida edo ez dakit, hor daude bai, hor daude salditxo horiek egin esan bai. Bai, hay que robar. Uzak esaten duen bezala. Diseinu ederrean jantzita dator disko berria. Artelana ikusita, antzematen da barnean topatuko dena. Ramarra da, diseinu ere barreneko egin zigula Alazne Untxalok. Eta egierran nahiko libre utzi ginen lana, itia, berak nahi zuen bezala. Eta zizelik bozetuk eta hola ekartzen egierran haitz gustora gelditu ginen. Gero gainera bazuten segun zen marrazkik pixkoa zerikusia letrakin,
diskun ikusten baldin baduzue ez daude letrak. Daude letrako esaldi bat. Pixko jokatzen du horrekin, diseinuak, nahiko iluna ere bai dago, belea agertzen alde guzitan, monigote bat ere bai. Ba, jakindo islatzen irudi bakoitzen, kanta bakoitzen esentzia ez. Gure idea zen hori letrak ez jartzean libretoan, jartzea pixkoat kanta laburbiltzen zuen esaldi bat, eta uste dut esentzian seitun asmatzen hasi zela ez. Bakarrik esan ginen zen, kolorena bai ginen pixkoat, ba hori ez, kolore askoko ez ginen nahi, beltza txatxuri eta berak aurretik bialitako idean baten diskoak dauken kolore marroska hori edo bializun eta esan ginen hor gelditzen nahi ginena, marroska hortan beltza eta txurin, eta uste dut diseinuatan indola lan majoa. Uda berrian abiatu zuen taldeak disko aurkezteko kontzertu bira. Udako etenaldiaren ondoren ekingo diote berriro zuzenekoei. Beti ere, lokaleko konposaketa lanak ahantzi gabe. Uda berrin eman ginen, kontzertu desente egierran, ez ziren, 8 edo 9, hola, nahiko mugitu egin ginen, baina gero hasi ginen, gutxigokin igual aski ginula, edo igual sobera zela, gehien bat bertze taldekin ere pixko bat konpenetratzeko, eta, bueno, guain suabe, hasiko dire berri zen atetzen kontzertu, momentun nahiko lasai gaude alde hortatik. Egia da, hasiera majo eman ginoela diskoa, gero, hori, bilabetetan, bapaten uste baino kontzertu goi eman ginen zen, eta gero, pixkoa parona. Hor txegoaz, eta ere pretensioak ez die urten 200 kontzertu ematea, goaz, gu egiten dunakin gozatzea, maiztasunei gehiegi behitu gabe igual. Geldirik ez egon, minio kontzertu aldetik. Kontzertu aldetik lasai ego igual.